Kaixo, bideo honetan Google Drive zer den azalduko dizuet. Zuek baldakizue zer den Google Drive? Oso erreza da. Apalategi batekin konparatuko dugu. Google Drive online apalategi bat edo apalategi virtual bat bezalakoa da. Bertan, hainbat karpeta ditugu eta karpeta horietan gorde ditzazkegu dokumentuak, aurkezpenerako materialak, argazkiak, bideoak, audioak edo zer gauza. Gainera, Google Driveek aukera oso berezi bat ematen digu. Hau da, partekatzeko edo zerbait konpartitzeko aukera. Edozein karpeta guk aukeratzen ditugun pertsonekin elkarbanatu dezakegu. Beraiei baimena emanez bertan sartzeko. 3 baimen mota daude. Pertsona bati gure dokumentua ikusteko, baina ez editatzeko baimena ematen aldiogu. Baita ere ikusteko eta gainera bertan berak nahi dituen iruzkinak edo komentarioak gehitzeko aukera. Eta azkeneko baimen mota editorea da. Hau bereziki ongi datorkigu talde lanak egin behar ditugunean. Esate baterako, gelako 4 ikasleen artean gai bati buruzko lan bat egin behar badugu, batek sortu eta beste 3 baimena ematen aldie. Hoiek dokumentu berbera editatu ahal izateko. Gainera, pertsona bakoitzak editatzen duen heinean besteek aldaketa berriak ikusi ahalko dituzte, eta horrek asko errazten ditu horrelako lanak egitea. Baita ere, Google Driveek ematen digu aukera bat sarean dagoen edozein pertsonarekin partekatzeko. Hau oso erabilgarria da, sortu nahi badugu esate baterako mural bat edozeinek ikusi ahal duena. Aukera honekin, esteka bidez konpartitu ahal dugu. Eta edozein pertsonak, munduko edozeinek, esteka hori izan da, dokumentua edo karpeta ikusi ahal izango du. Aipatu ditut karpetak. Apalategien izaukiko genituen karpetak bezalakoak dira. Hainbat koloretakoak izan daitezke eta etiketak izango dituzte bertan izena eduki ahal izateko. Eta horrela jakiteko barruan zer dagoen. Karpeteak bereziki erabilgarriak dira guk ditugun dokumentu guztiak antolatzeko. Ze bestela, nahasita baldin baditugu, adibidez, naturreko matematikako lanak eta gure aitarekin partekatuta ditugun hainbat argazki, dena nahasita ezin izango dugu aurkitu. Berriz, karpetetan sailkatzen badugu, asko zerrezagoa da guk ditugun material guzti horiek topatzea. Google Driveek dokumentuak sortzeko aukera ere ematen digu. Hau esan dudan bezala oso erabilgarria da talde lanak egiteko. Kasu honetan, erabiltzaile desberdinek dokumentu bera aldi berean editatu dezakete. Horrela, lana banatu, bestearen akatsak zuzendu, argazkiak txertatu eta bakoitzak lan bat egin dezake eta besteek bakoitzak egiten dituen aldaketak aldi berean ikusi ahalko dituzte. Aurkezpenak egiteko ere aukera ematen du Google Driveek. Aurkezpenak izaten dira diapositiba ezberdinez osatutako dokumentuak. Bertan, txertatu daitezke hainbat testu mota eta baita ere bereziki bideoak eta argazkiak. Bideoak adibidez dokumentuetan ezin dira txertatu, izan ere dokumentuak inprimatzekoak izango ziren, inprimatzeko horri bat bezala. Eta aurkezpenak online ikusten direnez, bideoak sar ditzakegu eta hauek ikusi aurkezpenean bertan. Gainera, badaude plantilla pila bat eta gehien gustatzen zaigun aukeratu dezakegu, gainera gaika sailkatuta daude, beraz, gai zehatz bati buruz, esate baterako, janari errezeta bati buruzko egin behar badugu, horri dagokion plantilla aukeratu eta moldatuko dugu.
Beste driven aukera interesgarri bat, bideo eta argazkiak igo, gorde eta partekatu ahal izatea da. Baina honek zenbait arrisku sortzen ditu. Eta horregatik oso adi egon behar dugu. Kontutan izan, nik adibidez nire driveko karpeta batean argazki pila bat igotzen baditut, eta hoiek beste pertsona batekin konpartitzen baditut, hau da, baimen ematen badiot argazki hoiek ja ez editatu, baizik eta ikusteko, berak nik jakin gabe nire argazki edo dokumentuen kopia egin dezake, eta hori beste pertsona bati bidali, editatu edo gaiztakeriaren bat egin. Hori egitea delitu bat da, eta salatu daiteke, poliziaren gana joan eta salaketa jarri. Baina ordurako kontutan izan mina egina dagoela, ze baliteke gure dokumentu pertsonal bat edo argazki pertsonal bat munduan zehar sakabanatzean nahi ez izatea. Eta horregatik hobe da prebentzioa egitea eta kontu zibiltzea gure irudiak eta gure dokumentuak norekin konpartitzen ditugun. Jakin ezazue beste pertsona batek zuen irudiaren argazki bat atera dezakeela, eta hori beste edozeini bidali, memeak egin, editatu adibidez marrazki bat gainetik eginez, guri burla egiteko, eta horrelako egoerak gertatu daitezkela. Beraz, kontu zibili nori partekatzen diozuen ikusiz. Eta hau izan da dena. Espero dut hasierako azalpena ulertu izatea. Orain, azalpen praktiko bat egingo dut. Hau, esate baterako, nire Google Driveko karpeta da. Hemen sartzeko, besterik gabe, Googleen sartu eta hemen aukeretan bilatu behar duzue Drive. Horrelako logotipoa du. Klik egin eta zuen karpeta irekiko da. Hemen adibidez, nire Classroomeko ikasleekin ditudan karpetak hemen agertuko zaizkit. Eta hemen ikusten duzue hainbat aurkezpen eta dokumentu ditudala. Karpetak sortzea oso arraza da. Hemen nuevo edo sortu klik egin eta karpeta bat sortuko dut. Esate baterako eskolako materiala deituko dut. Hau izango da nire karpetaren izena. Hemen sartzeko klik bikoitza egingo dut eta ikusiko duzuenez, hutsik dago. Hemen nahi ditudan dokumentuak sor ditzazket. Adibidez, dokumentu huts bat, hemen adibidez partekatuta daukat lankide batekin, orduan agertuko zait partekatzeko aukera. Hemen ikusiko duzue, izenburua jartzen aldio dala, aurkezpena. Eta hemen nahi dudan guztia idatzi dezaket. Kolorea beltzatu, kolorea aldatu, azpimarratu, letra etzana jarri, hainbat letra mota ditut ere. Hemen ikusten duzu ere izenburu formatua edo azpi izenburu formatua jartzen aldio dala. Erdian edo alde batean edo bestean lerrokatu dezaket. Demagun testu bat kopiatzen dudala. Hemen adibidez interneteko testu bat kopiatuko dut. Eta nahi dut testua beltza izatea eta horrela karratu edo laukizu zen intxurarekin agertzea. Horrela jarriko banu, ikusten duzuenez, alde hau ez dago lerrokatuta. Hemen klik eginez berriz, lerrokatuko da. Beraz, dokumentuen ediziorako aukera pila bat ematen dizkit. Bestalde lehen aipatutako aurkezpenak ere, presentaciones de Google, sortzen ahal ditut. Hemen, esan dizuedan bezala, plantilla pila bat daude, eta oso politak. Hemen esate baterako, hau aukeratu dezaket, eta hemen nahi ditudan gauzak idatzi ahalko ditut. Nire izena, eta mota desberdinetakoak adibidez hemen, nahi baldin badut hemen testua idatzi eta hemen argazki bat itxasi, egin dezaket. Baita ere, ematen dit aukera,
hemengo hainbat aplikazioetako artxiboak sortzeko, baita galdetegiak edo kalkulu horriak. Esan dizuedan bezala, argazkiak ere gorde daitezke. Esate baterako, argazki bat deskargatu dezaket, hau, deskargatuko dut, adibidez, guardar imagen. Eta mahai gainean gordeko dut, eta argazkia igotzeko besterik gabe hemen sartuko naiz, eta nuevon klik egin eta subir artxibo. Subir artxibo aukeratu eta ordenagailuan gorde dudan karpetan, hau da, mahai gaina aukeratuko dut, eta hemen pinguinoa nik dudan irudia agertuko zait. Irekiko dut, eta hemen kargatuz joango da. Orain pinguinoaren argazkia badut. Pentsa nire lankide batekin partekatuta nahi dugu dala. Hemen ikusten duzue logotipo txiki hau pertsona bat eta plus zeinua ikusten dena, klik egin gainean, eta agertuko zait norekin partekatu nahi dudan. Esate baterako, beste pertsona batekin partekatuko dut. Eta baimena ematen aldiot irakurtzeko, komentarioak jartzeko, edo editatzeko. Editatzea bereziki erabilgarria da dokumentuetan. Gainera, mezu bat bidaltzen aldiot. Kaixo, hemen dago nire argazkia. Eta bidalitakoan, bere Gmaileko kontura, iritsiko zaio nik bidalitako mezua berak ikusi ahal izateko. Gogoan izan, partekatzen duzuen guztia, edozeinek ikus dezakeela. Zuek bidaltzen diozuen pertsona horrek partekatuko balu. Eta kontutan izan ere, aukera dagoela esate baterako nik argazki hau edozeinekin partekatu nahi badut, hemen obtener enlace ikurra duen botoitxo honi ematen badiot, ura sakatu eta aukera izango dut pertsona desberdinekin partekatzeko. Esate baterako, esteka duen edozein pertsonarekin. Listo sakatu eta orain esteka. Hau da, hemen agertzen den letra eta zenbakien segida beste norbaiti bidaltzen badiot, ikusi ahal izango du. Ura bidaltzeko hemen zuzenean kopiatu dezaket. Kopiatu eta beste norbaiti adibidez Gmail bidez bidali. Bueno, espero dut ulertu izana Google Drive zer den eta nola erabiltzen den. Orain azalduko dizuet, karpetak nola antolatu ditzazkegu. Adibidez, nik karpeta bat sortuko dut eta matematika izena jarriko diot. Karpeta honi kolorea ere aldatzen aldiot. Gorria jarriko diot esate baterako. Eta beste karpeta honi euskara izenburua jarriko diot. Eta kolorea urdina jarriko diot. Orain nire aurkezpena eta baita ere dokumentu hau euskara karpetara bidaliko ditut. Horretarako biak hautatu eta zuzenean euskarara arrasatuko ditut. Galdetuko ditea mugitu nahi ditudan, baietz esan, eta orain nire euskarako karpetan gordeta egongo dira. Honek balio digu, gure mahai gaina, online mahai gaina hau, online apalategia modu ordenatuan edukitzeko. Bueno, eta hau izan da dena. Mila esker eta laster arte.